Tenis partida baten tankerako zerbait gertatu zen Bilboko ontziolen birmoldaketa iragarri zutenean. Hau da, Euskalduna ontziola itxi egingo zutela jakinaraztean. Ederra egin zuten. La arrogancia de la administración central pues está llegando a límites insospechados y bueno, pues es lógico que los trabajadores en esta situación tomemos posiciones pues cada día más radicales, porque lo que se está pregonando es el cierre del astillero. Todavía vamos a agudizar más todavía el problema, vamos a crear más problemas de orden público, a ver si una puñetera vez nos tienen en cuenta para algo. Mikel Aldasoro, según este plan del INI, se pretende cerrar Euskalduna y así dejar a la Naval como el único astillero de la ría. Bueno, ¿cuáles son vuestras razones para negaros a esto? Esto no responde en absoluto a ningún planteamiento o a ninguna razón de tipo tecnológico o económico. Para nosotros está claro que es una decisión política la que se está tomando aquí. Behintzat konponente politiko gogor bat zeukan. Guk ez bai genuen ikusten inondik ere argudio enpresarial edo ekonomikorik justifikatzen zuenik astilleroa ixtea. Madrilek esaten zuen Euskaldunak ez zeukala lanik. Ba hori, hor nolabait iruzurra zegoen. Ze Madrilek kontratatzen zituen, itsasontziak, Europatik edo handik eta, bueno, gero banatu egiten zituen. Eta Sevillari bota zion 7 itsasontzi eta guri bat ez, ba egia zen guk ez geneukala lanik. Así, ni un paso atrás contra los despidos. Huelga general. Absolutamente. La crisis de los 80 en el caso de Euskadi, a diferencia de la que tenemos ahora, que afecta de menor manera, que no, distinto de que no afecte, que afecta de menor manera que en el resto del Estado, afectó fundamentalmente a los sectores industriales básicos del país. Astilleros, acero, en la margen izquierda había un paro superior al 30%. Gatazkak ez zeukala itzulbiderik ematen zuen Pablo González Larrazabal langilea polizia kargaren ostean bihotzekoak jota hil zenean. Eta gure kide bat, itsasontzi baten zegoena, bai, poliziaz inguraturik zegoen itsasontzia, eta bihotzekoa eman eta hil egin zen. Gero abenduan, pasatu genuen hemen astilleruan barruan, gabonak familiekin eta bar, ezta hori izan zen pixkat, borroka gogorraren amaiera.